kremailerak puskautakoak konpondu josi gabe. Lehenengo gauza inberdana da, begiratu ondo kremailera ondo dagoen. Konpondu aurretik. Zeratik, igual kremailera bea dago gaizki eta kremailera aldatu egin behar da. Orduan, kremailerai behitu behar diozu. Ondo, hortza danak dituen. Behitu ondo, hortzak, eta ikusten badimazu hortzak ondo daudela. Alde batekoak eta bai bestaldekoak, esatezu, hortik ere ez du erten kremailera. Investigau berda pixket nondikan erten duen kremailera. Gebeitza jozu goikuei, goiko topiak hor dauzken. Eta kremailera honek konturatzen mazea dauzke goiko topiak eta baita hortzak ere ondo dauzke. Horrez ere zen nahi du, praka iztukila zehola eta lertu indala. Pixket indula, bakizu batzutan, potolu gotezea, o tripa hundillo gotezea, o, total, que lertu inda kremailera. Eta, orduan, inberdeu, aprotxa ingo du kremailera hau. Kremailera honena da betik konpontzie. Orduan, behitze jozu beko aldien, eta beko aldien eotea tope bat. Askotan, tope hori kenduitea, tope hori ikustezu hor daun tope hori kenduitea, eta goroizakin oinerakutziko izut nola puskatzean, eta nola bakitzean, eta hortik nola sartzean kremailera. Ni topia ez diot kenduko, porque errexo bada eta tontakei bada hortan jardutia. Orduan, behitu. Goroizakin moztu berdezu kremaileran itxitura ez dagoen tokian. Hau da, kremaileran itxitura konturatzen mazea eskubilan da. Orduan, eskerrekuan, iteklak, uste dezu, hori moztu. Moztezu, horrela, moztezu, eta hortikan sartu ite deu. Oso erresa da. Eta oin hartze deu zierria, emate deu horraino, eta ikustezu nola jutea, eta ikusten hor sartu itea. Hor sartzea. Hori da, gehiena igual kostatzeana. Pazientzi pixketeuki. Tira gora, eta jazta. Orduan noin zimerdan kremailera horrei tope berri jipini. Orduan behian, zu nola goizaki moztu indiozu hortikon erten ingo. Orduan, arilekin hori josin berda. Mozketa hori aldan behien egin berda. Zeratik geho, karo, iztemazuk geho jantzi eta erazteko prakak problemak egon goia. Eta hori da konpontzeko, era errexena. Kremailera ondauta balima dao, lehen hori jarri, hori konpondu, eta ikusten maezu segitze zaiola puskatzen o lertzen nahi duzan kremailera aldau berdala. Ni badakit sistema bat, kremailera aldatzeko horko kostura politiak ikutu gabe. Zeratik, klaro, ikutzen mazu ondo joste jakin berdezu. Baina, hola, gaizki joste bendantzato, bada oera bat hori egiteko. Eta nahi badezu, erakutziko izuet hori nola egitean. Orduan beste bideotxo bat ingoet, kremailera nola aldatu, kostura horiek ikutu gabe. Zatik oso politia dauzke, oso praka politia da, eta pena, hemen praka hontan, pena emateu. Baina kostura horiek ikutu gabe, nola aldatu laiken kremailera. Erakutziko izut baitu, oin hor topia ite deu, tope hori ite deu ikusten, hola, ondo, intopia. Ikusten mazu, desente ingo jot, korapilloen ari jei. Nahi bazu korapillo nola egin ari jei erakutziko izut, bai puntan eta bai hori. Baina ustetor garbi ikustela nola itean. Eta moztu aurretik hola pasa, hola geho ez da gelitzen aritxo hori molestatzen, kaian kremailera da ontoki hilen, aritxuak zueltua pillo molestatze be. Eta listo, kremailera jarrita. Oin, pro hau,
ondo funtzionatzen duen, eta ikusten mazu ez dizula ondo funtzionatzen, alda berrangoa.